Zuaren iritsiera zuaitzak loratzen daude gure mendi basatien larre eta basoetan gaiurretatik gora sorginen jaio zerrira elurra urrojoan enda euskaldunon sorterian gaiurretatik gora. Iturburu urrederrak harri bitxizko iturri bertan kontatuko dizut bere sekretuen berri gailurretatik gora sorginen jaio terrira elurra urrun joanen da euskaldunon sorterrian ezinezkoa bada agure esango diogu ta nik idatziko ditut mila abesti inguru gailurren.